zela uste nuen denok bezala. Zerbait lortzeko erabaki bat bakarrik hartu behar zela. Denborak erakutsi dit gauzak ez direla horrela. Hemen nago ni brindatzen zuek danok bezala. Baina ni naizena. Ni naizena naiz. Bueno, nik Azkaiter pelos, esaten dut, isa jaio zenetik. Zaitik, beraitza nire kuadriakoa da, haitxabe nahiko rockerua izan da eta da onjokan, Eta orduan, ez dakit zelan izan zen relazioa. Nik uste dut, epoka o momentu batian, haitxak semiai erosizotan gitarra bat eta ampli bat. Eta epoka hortan, nik egoten nintzen gitarria joten talde baten, Ibaia taldea gehien bat bodetan eta biltzen ginen. Eta orduan, ez dakit, horrek Azkaiter joango zen etxera gitarriakin, eta gitarria apin hauen bia da, eta sokak ipini, akordia jarri, eta haitxak esan zota. Joan Julenea eta esplikako txuz, zelan hasi mian gauzia. Eta hala etorri izan dendara, eta hasi ginen gitarria, sokak ipini, apin hau, eta lehenengo akordiak, ez da izen bat urte, zen 15 urte, eta ona etorten zen dendara, eta akordiak, do, fa, sol, la tónica, dominante, subdominante, eta hori izan zen hasiera. Niretako Azkaiter da bi gauza, musikalaria eta showmana. Zeran, hori, aparte gitarria joten dau, eta rock'n'rolla eta bluesa, baina bestaldetik nideu jendia eukitzia. Eta horregatik, hori, street band, kalian jo, tabernetan jo, baina jendiakin. Eta egiten da hori, berandako gitarria da, magua bezala egiten dago txisteria eta makia bat, beran erramentia, lanan erramentia da gitarria. Ikusi dutzat joten askotan. Eta kontzeptu denak beti dauka zehose diferentia. Azkena, izan zen frontoian, eta frontoian antzerki antzeko bat tobera izenekoa, han agertu zen bebai gitarriakin, baina zelan da, aurkezle bezala, gitarriako jendiakin berbain, eta horregatik da, pizkat... Rompehielos. Bai, betik dago nahasketa, musikia, performance, showman, eta beti dabil buruakin gora eta bera, eta gauza berrixak, eta horregatik oso interesantia da. Bateriarik ez izatea eta estilo nasketan dira beraien ezaugarririk nabarmenena. Bluesa, rocka, funkia, ukitu flamenkoak eta gainera doinu instrumentalak nahasten dituzte. Nahazterrekan beraien bigarren diskoan lagun musikari asko izan dituzte inguruan eta horrexegatik plazaratzeko garaian lan bikaina lortu dute. Oraintxe ikusiko duzue, Master River! One in Basque, is our language. Bi, hiru, lau. Guga Bergarako Master River taldea eta 2004an sortu ginen talde moduan da orduan digabiz kontzertuak emoten. Gure estilua pixkat nahiko rockerua da, baina igual bateria barik jotia eta hirukote elektroakustikoa izatiak bereizgarri bat ematen dutza, ez? Txorakeria hutxetatik sortzen dira Gauza asko nahazketia, bakoitzak gauza entzuten dago da hor azkenean sorrean urtetzen dana.
danetik blues, funky, soul, Lehenengo diskoak aukida ben basera potente bat, izan dela baterixa barik eta holako freskoa itzia, igual distorsiño gutxi aukin, da gitarrak igual pixeka gehiago zainduta, 12 sokako gitarrakin, horrek eman dutzala punto bat ola, ez dakit, jendiai konturatzeko moduan, beste ambiente bat jartzen da egon, ez? Lagun batek erosi zebanan Edimburgon gitarria eta zeban asko joten da hola, da azkenean soinua gaitxik eta nerekin egarri nagoen bueltan, da hola sortu izan azkenean gutxora bera maztearri. Sonatzen da un poco más dulce igual, ez? Gaixa betetzen da. Bai. Zade globalian. Konsistentzia moten dutza soinu gai. One in Basque, is our language. Badirula. Eza gaitu bai, eta ono gainera, eta egin nahi bakala bestea da. Eza gaitu bai, eta zueguri bai jabe, eta egin nahi bakala bestea da. Eza gaitu bai, eta zueguri bai jabe, eta egin nahi bakala bestea da. Zuen gustokoa erakoan, horrela ez da, gure abestia hau da. Zerriber, hasi ginen, 2004 eta bukatu 2004. Azkeneko kontzertua 2004. Eta hori izan zen, proiektua ez dakit, hasi ginen pixka, como que no quiera cosa, O sea, gelditzen hor goiko ez da zinua, zapatu eta gameka goizetan, era bastante duro. Eta izan zen, como, ez un proiektu politxa, hasi ginen 6 urte batera, kontzertu pilloa mogen duen. Eta hori bai, hasi ginen gelditzen pixkatzi maiz. 2004ko akabin duen, ikusten nik upanik ikusten berri neguan. Suflexitek egon dekan zen, duen uste. Bueno, baina hortxe ja urtetzen nire, Bai. Eta moginen urte bete hor proiektua prestatzen, como bien dice, prestatzen. Formia hartzen dira bakarrik. Eta 2005ko azaroan, ginen nire kontzertu hor sartzen, eta gero ja 5 urte. Bidizko. Eta mi historiz. Epoka baten hartu ginen gizton ritmoa hori. Boluak emotien eta geixenak gertu, baina esan, como astero balez, baina gian pare bat adizu. Rutinia, ensaio esan mertzen zen ginen eta. Lehenko diskoak izan zara bat ez behor, ginara jotzen para. Rituala ez nezan hemen, lokaliaz, kotxe kargatzeko beretzen ginean. Ese momento ahí de que si uno venía no sé dónde, que si tal, que si bestela igual tapatu goiza. Askotan gozatzeko gelitzen ginen.
ensaiatzeko eta kontzertuetan joteko, bueno, segun joten ginen, claro, Patreon babel eta ginen bezia. Eta rituala da sin más, hatzen jaro kotxean zure furgonetian danok, eta adonde había que ir, ahí iban. Hori garatez izan ziren pixak, justo danak gau ginen estudizio txikixan, ez? O iba gitarra batzuk kotxean, ez zuena. Eta lehenengoa ginen 3 egunetan ero, dituzan, justo ez du gatzen. Zioz, igual que dituzan, que si beste toke bat unea jaun beste egun baten, eta ez duzuko sinala, Eso sí, ginen nola... Izen 3 egun gehi ordu batzuk, eta bestia ja patxadakin hartu ginen, gero itxu ginen lota, eta... Lehenengoa izan zen como más del tirón, eta bigarrena ja hartu ginen beste patxadatekin, da nire... Garaten bizitza ditzen, con... Los tejemanejes nocturnos, que no... A la hora de grabar no había nadie despierto. With your heart on the line, I fucked it up this time. Good night, heartbeat. Good night. Tremble for yourself, my man. You know that you have seen it all before. You'll never settle any of your scores. Your grace is wasted in your face, your bonus stands alone. So learn from your mother, train your days by the moon. Lanyo forever. Bueno, decir hablar de una de karate, pues es hablar sinónimo de música y la verdad que
que siempre donde va como la San Miguel, triunfando. Kontzertu bat ikusi duen behin gaztetxean. Gertatzana gogo asko dezala ikusten. Zatziatez gara, estarroa paiasua, iritzez gitarrakin, eskiterrakin batera, gogua. Eta gero, laino, betianik, hola paiaso nahiten, oso. Tipo jatona. Bueno, la gira Azkaiter Pelos habremos estado, yo con él, vamos, habré estado en unos 20 conciertos o 30, por lo menos de los 70, 80, y esto es imparable porque dice que se acaba y nunca se acaba, empieza a sonar el teléfono y sigue sonando. Pero bueno, el disco ha sido bastante una grabación entre amigos, yo creo, no sé, eso quedará en manos de Azkaiter Pelos en este caso, y bueno. Espero que os haya gustado Zamburlenque 2.0, habrá otra evolución o no, eso está en manos también del artista y bueno, y desde la humildad yo creo que hace un poco de rock and roll el chaval y se divierte y hace que nos lo pasemos bien. Calle Autonomía, yo crecía y vivía y tampoco le hacía caso a la policía. Andaba en skate sin cansarme demasiado porque por las noches rapeaba yo con Zaba, ya. Azkaiter Pelos, Bera, Lola, eta hori? Berakin amistadia inaben, nik itxoten taberna lana iuntzen, Baby Blues antolatu garen kontzertu bat, eta bueno, ni animo nintzen grabetan eurei, eta gero Almasinin eta Kriston amistadien genuen, eta geratu ditzen zirko batien bideoklip bat grabetako modua. Eta nire bizitzako domekarik politxenetariko enkina denan, zirko barruen paiaso eta lehoi artien asko azpikasi gauden. Ez dakit, paiaso hitza hemendik aurrera beste modu batien erabiliko. Eta Kriston emaitza lortu da handik, eta bidizio horrek inoztien, eskin izuztien, zarautzen joteko 4 euro bosta besti eurekin. Total, que jonaben 2 ordu eta erdi eurekin. Bajua jotera fan, eta azkenin joraben gitarrie, bombue, y lo que me dejaron, vamos, de puta madre. Eta gerozti, Azkaiterekin kontzertuak izen die, pues gozada puta bat. Adibidez, hemen Monterron goizen, San Cristobaleko Kampo Santuen, udan ingenuen bustok moduko festa bat, de puta madre, amplifikadore bari, baina gogu eta gaseosi ez odran. Ni unaiekin hasi nintzen joten uste lehenoko aldiz, Los Cretinosekin joten gauen nien, jogauen Eibarren kontzertu bat ez doken, eta horren txufa honotzen gaizka afkaratik, etorteko gurekin bai tontuen eitxetal, eta Azkaiterei entxufa dutzen de bai. Eta orduen gu jogauen gure amplifikadoriekin tal, una suda de puta madre, eta gero honek Baby Blues, Kriston festa zabitzen gitzen, eta ni hor sartu nintzen no fan abesten edo zebekin tal, eta gero geroztia gabiz hor, zoruen haitzen, eta geixen guzteta jakuna haitzen. Que en esta puta vida solo se vive una vez, eta hori dira. Karreteran euki ditugun anekdotak, lehenengo kontzertuan adibidez, gazen 2 ordu eta erdi joten gero, etorri jakuna handera bat, que tenéis que parar de tocar, que viene el stripper. Eta agertu zen, belarrimoz bat, vestido de munipa, Kriston barria bota genitxun, eta gero jarra egitxu gaben joten, gero Lemoan Espanago Soccer be, joten gabitzela, apunto ginen a un campeonato de toro mekaniko, unai eta ni. Eta horri bile ginen beda, egurra muten, eta gero bidien geratu dien rekuerdo asko ero tal, ezin jo ordeinu ero azaldu, tío. Gauen lagun pilua, Alegin, Iruñan, eta ez dakin nun, eta hori ezin da ordeinu. La orquesta Mondragoneko exiotena, nago beratzean, peluka jartzea, baina buko lehen ordea, dioguna, eta la guanta, nago beratzean, hasi mantatu, gaizkero, hasi peluka, gurekin batera, hasi peluka, hasi peluka, hasi peluka, eta sombreruka, hasi peluka, peluka, ya.
Skaterten ezagutzen ginen musika munduan. Skater da musika sale bat, eta ni beste bat. Baina bizi ginen hemisferio diferentietan. Eta hola, de repente, ordu aldatu zuen. Canarias moduan aldatu zuen ordua, eta junto ginen joteko kontzertu bat arrasate. Eta jonduen kontzertu. Zabatxik ez, eta horrengo gunean grabo gonduen diska, Beste bali, hola. Bastante curioso. Bali gotenan violina, así es. Eta gero paso honetan gitarra. Gero jodendo ahí bajo, me da gana gaizki. Orduan esanan, me da jotzen así base, que no ocupe mucho y que sea así medio fácil, eta aquí gusta joten armónica. Zabatxik armónica, darakorako txikisa, hartu zulako multilloa, eta hartu zulako balbidea, zer. Eta, egonek eso, mindillo, para guztia. Eta behin, salutu joan duan playa, eta bezeko bostako zeiako zazpiretan, lagun zitxan, baian ginen, eta hori hor geratzen. Recuerdo politxan. Skaterrekin harremanik memoriza daukatenetik dauka, betiko lagunaga, eta musikan batera ero hasi ginen, ero ilusio hori zekoa, nigo horatzen naizela kuadriakuak 10-11 urtekin ja talde bana egin sortu, eta gurasoei eze bezan barik, arrasatera joaten ginen, musika dendaba zegoan erezi, eta instrumentuak eta ikustera, eta pizka eta metzetan itxera, ez? Eta behin beran aitzak harrapo gintzunan, da, bueno, moztu zen abenturatxo aurra, baina han ibiltzen ginean ametzarekin. Aurreratxo urte batzuk pasauta, hemen garen lekuan burdinaten, hemen bizitzako momentu asko pasau ditugu, patinetian ibiltzen, ikasten, jolasten, eta baitxabe, gitarra espainola lortzu ginula, lehengo akordiak eta bata bestiai erakusten, horre eskiara batzutan, etortzen ginen ona, eta hor behukitzen ginen bizilagunekin arazotxuak, umia esnatzen zala, eta joateko hemendik, patinetiak egin ibiltzen ginen, dana txikitzen ginula, eta horako tirabirak sortzen ziren. Eta gero ja, ikastolan jai bat eta zala, 5 pelau sortu ginen, jaialdi baterako. Hor genden Gubisok, Alex Biziola eta gero Liza eta Larra, baita hor kontzertu bat ginen, da hortik gero guk sortu ginen Flyseat eta eurak Elevators, egin bai. Eta Flyseaten sorreran justu nahi, uda baten izan zen, lokala lortu ginuna, aurretik beran garajien da ibilitza genden, laguna trasteatzen da, udaretan bera kanpoan zegoen, da etorri zanean, gu lokalian genden, da, bera, ostras, ze pasau daude honetan, ez, karo, denpora kanpoan, baina gero berriz hasi ginen danon martxan, gero Eloi etorri izan, Flyseat sortu ginen, da hori izan zen, 1986an, ero, lentxua igual, eta berakin, grabo ginen bi disko, eta maketa bat aurretik berrako jaizak eta gero, Rockers and Poppersen Donostin, eta 8 urte egon ginen batera joten Flyseaten, ordurako bera hasitza zegoen beran bidea hitzen ero, Skater Pelosen lehenengo kontzertua Flyseatekin josean baitza, bisekin, eta gero, 2004tik aurrera, beran bidea jarraitzu dau, lagunak izaten jarraitzen dugu, eta nahiz eta musika asko elkartzen gara aldo unian. Anekdota mordu da, kontzertutan, gero Pelos, Skater Pelos, izen aurreuki arretzi, patinetian danok ibiltzen ginen, baina kontzertutan pelukia bera bakarrik baten zeban. Kontzertutara bera joaten ginen normal, da bera disfrazatzen zen, pelukara jarri, gero dana daraku hori askotan. Batez nik onduen pasatzen dut, ez da nian kontzertu juntatzen ganean Baskari hostian ero,
ero kalia nola gitarria daukala, ero bate daukala, ero juntatzen gala, eta azten gara, bera gitarria jotzen bestia akompainamiento, ero abesten pin-pun, da hor zertzen dugun girua dala, Azkaiter Pelosen markia, ez? Edozein momentutan hor girua sortzia, eta musikia hainbeste maitxegunez gure pasioan ez, danok hastia hor jotzen da, abesten da, azken finean ondo pasatzen. Duets, through tears and regrets, I'm a legend, I'm a legend in my time. By the dawn. Bueno, Ramblin edu naiz, eta, bueno, Bilbokoa, eta Bilbonen zuzen ere ikusi egun batean hor zegoen Azkaiter edo Unai, bere tablekoekin jotzen, uste dute Arresiren zela. Eta, bueno, lehen dabiziko oso izan zen, hori, Unai agertu zela eta hasi zen jotzen nesetako blues kontestu batean zeuden, beraz izen jotzen nina izena naiz, Delium Tremensen kanta ez. Eta, bueno, horrekin geratu nintzen hori horrekin ez. Eta gero, hain zen ere, topatu ginen, duela 3 urte edo, institutu batean hor lan egiten, nahiko gogorra izan zen institutua, eta elkarrekin zerbait montatu genduen ikasleekin, herriko antzokian ere jo genduen, eta kontzertua eman genuen ikasleekin eta... trompetekin eta tromboiekin... Gainera musikari fina ez ziren haien artean. Eta... Ordutik hona hainbeste kontzertetan ibili gara, jotake eta... Orokorrean holako festa izaten dira, ez? Ona. Gustora, bai. Bueno, bestalde neuke parte hartu duen Hamburger diskon. You can buy a car, you can buy an iPhone, but there are many things in this life that you can never buy. You can never buy me. Egia esan aurten lehenengo aldia da, ez? Jaialdiaren itxierako lan kontzertua sartzen duguna, eta gogoakin genbiltzat ja, ez? Piskatorako amaia bat emateko. Eta, bueno, asmoa zen hemen inguruko jende baita, ez? Laburrekin egiten dugun bezala, jendeari ematea hor aukera bat. Eta, bueno, gogatzen az gainera, zuen partetik jaso izan ditugula dokumentalak, zuen aurreko ibilbide ingurukoak, edo beste musika taldekoekin, eta, bueno, ikuste genuen hor bazegoela potentziala, ez? Bai dokumentaletan edo eskaintzen zuten musikan, hori ez aukera hori emateko. Eta dana festa giroan, eta hor bi behi horiekin taberna batean ezak sartuko dira, baina, bueno, ea segertatzen den bi behi horiekin taberna bat, gaur egoeko festan, ez? Hau, zazpigarrena, bai. Eta, bueno, egia esan, bai, hasiera, proiektu hau eta jaialdian proiektua jaio zen horrela, ideia horako bateko ideia batetik, oso gauza txiki bat izateko asmoarekin, txiki esaten jarraitzen du, baina egia urtero asko hasi dela eta jendearen erantzuna oso ona izan dela, eta gaur ikusten duzue, aretoa beteta daukagu, eta Euskal Herriko zinegile pilo bat hori dira, eta oso gustora egia esan, eta gaina ikusten da, gaina dagoela kantera itzela dagoela, bai musikan eta bai zinemagintzan, eta bestako askotan bezala, baina fin laburrei aukera hori ematen da, postu hori egiten da. You can buy a new guitar if you have enough money, but there are many things in this life. Baby
Astelenak turmoitsuak diela diote, nere astearteak ez di asko sobe. Astelenak turmoitsuak. Ego nailo eta jango duk me. Ego nailo bai eta jango duk me. Ta bien bitartean beste norbait asetuko duk ire parte. Ego nailo bai eta jango duk me. Ego nailo bai eta jango duk me. Eta bien bitartean beste norbait asetuko duk ire parte. Nere astearteak ez di asko sobe. Astelenak turmoitsuak dira diote, nere astearteak ez di asko sobe. Eta ostegunetan hasten naiz pentsatzen, asteburuan zegoen. Eta ostegunetan ohartu gabe, heltzen da pintxo pote. Ostegunetan ohartu gabe, heltzen da pintxo pote. Eta ostiraletan gitarrak hartuta, kontzertua omen. Astelenak turmoitsuak dira diote, nere astearteak ez di hobe. Astelenak turmoitsuak dira diote, nere astearteak ez di asko sobe. Eta asteazkenetan jartzen da pentsatzen, asteburuan zerrote. Eta ostegunetan ohartu gabe, heltzen da pintxo pote. Ostegunetan ohartu gabe, heltzen da pintxo pote. Da ostiraletan gitarrak hartuta, kontzertua